Naiz irratian, bigarren kafea. Amerikako Estatu Batuetako presidentea aukeratzeko hauteskundeak gerturatzen ari direla, aurrez aurreko lehen debatea izan dute Joe Biden eta Donald Trump hautagaiek. Ikuskizun kaotiko eta beroa izan da. Trump bere bertsorik oldarkorrenean hitz txandei, intsumiso eta burla egin izagertu da Clevelanden egin den debatean. Cleveland, Ohio? Bai, Ohio. Ohio, eta Illinois. Zelako astakeriak indianak historia zehar. Enebada, Siberia dirudizu. Bidenek berriz, erasoi erantzunez, isilduko altzara behingoz gizona, bota dio. Baina uste Bidenek hau esan ez ziola. Maitea, zu bai zarela erregea. Ozen esaten duzunean, Horren bai! Tramzoaz popatik hartzera. Berriro? Jackson... Hainbeste temazokin disko bat eta beharko dugu, Laister eta doblea, akaso. Diskoarena gure gaurko gonbidazo utziko digu ala ere, gaur gurean izango baititugu temporako kideak. Berriro asman azazu lana aurkezten. Ari zinez loturek. Helene Arandia, Itxaso Etxebeste eta Juantxo Zeberio elkarrizketatzeko aukera izango dugu eta saio akustiko bat ere eskainiko dute. Eta gaur oso musikari gabiltzanez, doinuetetik aratago tartean Jon Garainok bere bizitzako abestiak erakutsiko dizkigu eta Etxarrik abesti berri bat ekarriko digu. Nere 2000 urte inguru hortan hasi nintzen Ruper entzuten asko. Eta betere entzuten nun, orduan Sarobe ezin eskolan ginen, eta idazteko eta jartzen nun musika bazan orduan. Eta horrekin ere pixkat lotzen da Ruper. Baina musikan murgildu horretik, gaur bai bueltan dira gure kanpotiarrak bikoiztuta, hirukoiztuta, handituta eta azita esango nuke. Gurekin izango ditugu Maia Beitian, Elizegi eta Irati Trantxe. Ez galdu, etxeko lanak eginda etorri dira eta bildur pixka bat ere ematen digute. Gehiegi. Gaur jaso dugun albiste batek ere beldur asko eman digu. Durangoko Plateruena kafeantzokiak ateak itxiko ditu. Egoera ekonomikoak behartutako erabakia izan dela azaldu du zuzendaritzak. Tira, asko dago oraindik argitzeko, gertatuarikoaren inguruan, baina edozein kasutan eguna tristea. Gaurkoa kulturarentzat eta bizi dugun egoeraren beste mugarri negatiboa. Baina gu behintzat saiatuko gea saio alaia egiten. Azkar, gaurko egunean zer? Markatu. Etxarri, zer? Gaurko egunean zer? Etxarri. Egunon. Gaurko egunez 1960an Harriketarrak marrazki bizidun telesaia lehendabiziko aldiz telebistan estrenatu zen. Kampanagun enengara, adizide Harriketarra. Kaixo enengara, beldurrari barren egine. Ze ona, nik ez dut efemeride gehiago behar. Beti pentsatu izan dut, Harriketarrak hitza oso itzulpen ona dela. Gaur itzultzaileen nazioarteko eguna da eta loturatxoa ekarri du Goiurik. Itzultzaile guztioi, zorionak iraiak 30 ditu gaur eta asteazkena da. Zuekin, oain bai dagoela prez bazta de Inigo Etxarri! Txalde ondenei, somos gea. Goiuri Ezeiza! Kaixo! Eta aipatu ditugu kanpotiarrak gurekin bagenituela, eurak ere
agurtuko ditugu. Zuekin, venga, banan. Irati Trantxe, arratsaldeon. Ui, zerbait ez dago, preso, Asensio, orain, bai. Irati Trantxe, atxaldeon, a ber, Ez bakarra. pixka fuerte goitzen, a ber. Arratxaldeon, Ondo, venga, oso ondo. Ane, Elizegi ongi etorri. Kaixo. Programara lehenengoz, eta aspaldiko partez etxera bueltan zarela, Bai. Atzotik eta ja martxan. Oso ondo, mikrora hurbildu, beldurri gabe, gero WhatsAppean saltzan zabiltzatenean beldurri gabe ibiltzen zaretela. Horre... Ja sekreto kontatzen Bai. Maia Beiti, arratsaldeon hurbildu mikrora zuere. Atzaldeon, zelan. Bueno, badenak esasi agurtuta, agurtzen ari zaizuena Inigo Asensio, bigarren kafeak gaur, 62 du, eta pres gara, gozatzeko. Ongitorri guztioi. Beno, kontrarrelojean edo kronoaren aurkako saioa balitz bezala, ekingo digu gaur saioari, minutotxo batzuk lapurtu dizkigu sarrerari, maite dutak ere bizi-bizi egingo ditugu, hasi garenetik demoraldi berriarekin edukiak etzaizkigu kabitzen. Eta gaur kanpotiarraken 3 kide ditugu eta asko izango dute hitz egiteko, Etxarrik badaka musika nobedadeak bakarrean utzi ditugu. Etxarri 3tik bat esango dugu. Jon Garainorekin luze eta gustora ariko da Etxarri doinu eta zaratago podcastean, eta zinez interesgarri izango da Garaino kontatzeko duena, eta ondoren temporako lagunak datoz, eta eurekin tarte akustikoa, elkarrizketa, gauz asko dugu kontatzeko, baina ez zertan hasi aurretik, gaur badugu aipatzeko, noski, saio guztiak hasteko gure moduari helduta, bakoitzak maite duen hori, ez dakit prestatu ote duzuen. Etxarri, prestatu duzu zure maite duta? Etxarrik dauka fama saio ondan beti, maite dutak gehien prestatzen dituen pertsona dela. Hau ez dutzen eta ontsa korritu zait. Mito pixkat ere badera uste dute. Ni gusten zaizkit artxibo komprimituak. Wow. Tu zera ordena... MP3 kutreak, 50 KB segunduko itakoak ez? .zip. Zipak. Zip, boi. Artxibo komprimituak esango den. Benetan hori azure maite dute, Etxarri? Garatu behar dezu? Hori eta denbora eukitzea. Bi gauza. Denbora, kontzeptu orokor bezala. Denborarekin... Temporatarrek denboraren inguruan asko dute kontatzeko. Claro. Goiuri, zure maite dut azin da? Ez du pentsatu. Ez du pentsatu? Venga, kanpotiarraketatik pasako gea inspiratzen. Ez gero ez, osea, tokezu minutu erdi bat. Vale. Irati Trantxe, zure maite dut azin da? Nere maite duta da. Urbildu mikrora beldurri gabe. Eguraldia okertzen hasten danen, egun hauetan bezala, ez? Jan nabaritzen dela hotza goizetan, eta jekitzen zanen, eta pasietizo zenen hotzakin, pues lehenengo urbero hori, hoxe. Ze bonita. Gauzat esango dizut, bakizu eguraldiari aurrikuspenak egiteko zera biltzen duten? Zerri begiratzen zaion? Temporei. Ondo guaz loturekin gaur, Txarri, tope! Anelizegi, zein azure maite duta? Nere maite duta da argazkik errebelatzeakon. Azkeneko hilabeten ateratako argazki guztik bendikan negatibo goatzen etzealak ateratzen ditula, argia ikusten duten eta negatibon ikusten dituzun irudia ateratzen den momentu idan ere maite duta. Hemen bakoitzak gure frika da dazkagu, Etxarri. Jarraitzen du, Denborak. Kontzeptu gisa. Jarraitzen du. Duela gutxi publikatu zenuen bat errebelatu berria, zoragarria zena. Esposizio doble batekin horrela isla da ikusten zen zubi bat zan edo etxe batzuk zian, hola zan? Hiri baten silueta. Hori da, silueta. Oso politia zan. Asensio ez dago demorarik, venga. Maia Beitia, zein azure maite duta? Nire matxedota bisiposa. Wow. Bisiposa beti dalako gozute ederra eta emoten dalako animu eta bisotzeko hori, baina bebai ongazen garai tristean jenti edo herri bat manipulaten da kontrolaten errezaguara, eta bisiposa beti de irautza txiki bat, bisiposa sentiu eta transmitiuti. Orduan gora bihotzak. Zoriontasunare bada iraultza beraz. Bai. Emozioak politika bihurtzen dizenin eta politika emozio idanin.
Inorrek zalantza balin badauka bi gauza argituko dizkiogu. Politikaz hitz egingo dugu tarte hontan, baina ez politikaz akaso buruan izango duzuen moduan. Ez dut uste alderdi politikoak gehiegi aipatuko ditugunik, baina politika hitz handitan bai izango da, kanpotiarraken ardatz ezberdinetatik, landuko dugun zerbait. Eta bigarren gauzara argitu behar dizuegu. Bai, Maia ondarrutarra da. Espazan igarten be, esparan. Goiuri, okurritu zaizu, zure maite duta? Bai. Nere maite duta da kolakaoa. Saiontan zerbait imar du, etxarri. Kafe gehiago behar dut nik. Bai. Kolakaoaren kontra kafea. Nere maite duta da, goizean jeiki eta sentitzen duzunean, tope. Gaur eguna merindatu inberdet. Eta gainani, nahiko berandu jeiki zalea naiz. Batzuk ezautzen hau zu eta nahiz oso. Baina gaur, zazpiterritan hola kontuatu naiz, loin da neola, da altxa naiz, eta martxan jarri naiz, eta lagun bat idati dut, eske tope esnatu naiz. Eta esan dit bida, baukazu maite duta. Eskerrik asko, ez dago gaizki maite duta, goizetik ja, hola, asignatzen dizunen lagun batek, jentzen dizunen, egin beharreko lan hori. Zuia, goizeko zazpiterritan ja programa naizea pentsatzen, ez? Pentsa, lehengon kontatu nun. Gabeko 12an, lokartzeko momentuetan, 12 nebilen YouTubeen Foucaultren inguruko bideo bat ikusten. Noren inguruko? Foucault. A ber, entzule, Foucault. Bai. Foucault. Ez, Foucault. Ez que Foucault japonesa ematen du horrela Foucault esan da. Nik uste behar dela, irati trantxe, behar da pixka eta okertu Foucault. Olako zerbait egin frantzesa dela antzemateko. Ez? Bai, bat ez ere zure ahoak, ematen du Foucault. frantxez. Kanpotiarrak tartearen inguruan, edo kanpotiarrak tartean murgildu ginen joan den denboraldian, behin baino gehiagotan, irati trantxeren eskotik ekonomiatik erreparatu genuen hor erdigunean geratzen dena. Kanpotik erreparatuta, barrukaldea aldatzeko moduei erreparatu genien, tira filosofia oso bat bazegoen horratzean, eta San Pedro izan genuen erreferente ekonomiko eta ideologiko asera batean behintzat guzti hau kokatzeko. Baina kanpotiarrak 2.0 deituko diogu, gaur aurkeztuko dugun honi, ze kanpotiarrak indartuta dator. Kanpotik begirada gehiago, barruan aldaketa gehiago sortzeko, edo horrelako zerbait. Zer da kanpotiarrak, edo zer izango da kanpotiarrak, irati zuri dagokizu hastea, zuzarelako joan den urtean lekukoa askatu eta gaur hartuko duena. Gero tokatuko zaio zure kidei. Bai, hori zen, kanpotiarrak 2.0, beste gauza batez, erro berdinetik, baina beste zerbait, eta orduan elkartu ginanen, hitz egiteko ze izango zen, kanpotiarra deitzen baldin badago, da kanpo badaolako eta barru badaolako. Baina gara, zein da kanpua, zein da barrua, zein da, eta gaur pixka bat, horren inguruan hitz egin nahi genuen, gero astero pixka bat hortu jungo galako gauzak marrazten edo desmarrazten agian. Ez? Hortxe. Bai, entzuten da. Mugan ingurune egongo gaz, gaurko azalpenen gaina ez dugu horren beste edukixan ingurune berbaingo, baizik eta saiatuko gaz apurtxu bat esplikaten gure begiradinun kokatuko dan, eta da normaltzat eta naturaltzat emoten dauzen kategorixak edo bizitzako gauzak zaintzan ingurukuk asko lotute, horrek desnormaliza eta begiradan neutral, suposatzen da neutrala dana, bat desneutraliza, eta horren atzen ideologi bat dala, eta hori ideologixeso zelanik isena ipini, gero guk geure ideologixatik behatzeko. Eta batez elkarrekin pentsatzeko, ez? Eta elkarrekin, kaja horren kanpotik pentsatu eta gauza berriak, ez? Eta elkarrekin hausnartzeko eta espazio ere irikitzeko, horretan ari diran beste hainbati, ez? Bai, ez, muga hauetatik kanpo pixkat alternatibak eskaintzen dituzten sistema, praktika edo hainbat alorretatikan behiratzen dioten proposamenei. Zehaztapen bat egingo dugu eta zehaztapen hori eginda, dena nahastu hibridatu egingo dugu. Irati badakizu ekonomialaria da eta ekonomiatik batez ere, naiz eta ekonomiak ere oso zabal heltzen dion errealitateari, ekonomiaren begiradatik heldu genion joan den denboraldian kanpotiarreki.
Ane Elizegi arkitekta da, eta urbanismo eta politiken ingurutik edo hariko da gehiago, eta Maia filosofian da aditua, filosofia politikoan zehatzagoa kaso esango dugu? Aditua ez, ikasketak egin eban, baina aditua... Osea, etxarrek esate ni loturetan aditua naizela, ez zara zu izango aditua filosofian. Eta hau esan da, filosofia, arkitektura, urbanismoa, ekonomia, politika, hitz guzti horiek kasuelan sartu, eta hor txerdian kokatuko ditugu. Hemendik aurrera ezkarelako esango nuke, edo zuzendu oker banaiz, hain konpartimentu estankotan, hain espazio zurrenetan hariko, baizik eta, bueno, hor transversalidade bat aurkituko dugulako gai edo alor guzti hauen artean, kanpotiarrak osatzeko, ezta? Batzutan bakarrik, beste batzutan binaka, beste batzutan hirunaka edo gehiago, topatzen baitugulako lagun gehiago parte hartu nahi dutenak, pues baita ere. Nik bi gauz esango ditut, orain dena binaka egingo dut bat, gonbidatu da, nahi duenak konpotiarraken parte izatea, filosofia hau elkarbanatu eta osatuko badu, baino kontuz. Kanpotiarrak osatzen duten hiru hauekin lan egitea ere, ez dakit, oso gomendagarria den osasun mentalarentzat, badago WhatsApp talde bat guk elkarbanatzen duguna, eta tira, martxa latza dara morrek. Atope dabil, Ja. Bai. Ni gaur jeiki naiz atope, baina ez dek atope bizizate, Bizipozian saiatzen gara. Alegintzen gaz, bai. Eta gero beste komponente bat, edo beste elementu bat ez duguna esan, eta uste ez importanta dela jartzea, feminismoa ere presente hongo dala, ez, guztiz, eta feminismotik ere begiratzen dugula, edo feminismotik begiratzen dugula. Ere, agian gabe. Batzutan esplizitogo egongo da, eta beste batzutan implizitogo, baino, ez, horrek, azkenan begirada horrek markatzen dula, eta badala gaina mankomunean dagoen gauza. Bai, azkenen da, bizitzak zentruan jarri, eta horrek esparru guztitara estrapolatzen da, ez, azkenen, eta guk, bueno, esparru guzti, edo gure esparrutatik, batetik bestera sartu ingo du. Nor nahi dugu kanpoan egonik barrura sartzea? Ikusezinak, agotzik ez dakarrenak, ino kontutan hartzen ez dabenak, oso prozeso interesanti izaten da horrek sujeto politiko bihurtzen dizenin, eta esaten da benin gu bat existiuten da, eta gu amengaz, eta guk geuri eskatzen dugu. Orduan, horrek danak barrure. Eta bara baten bat, zentrun egon dabe, kanpoa jungo balitxake. Beraz, gu berriak sortzea garrantzitsua da, baina akaso gu batzuk, edo ni batzuk, suntxitzea ere garrantzitsua izan daiteke. Isalaike. Bueno, Eta gutxinez zentrotik entzea. Hirugarren plano batera. Merezi dutelako, hainbat bizitzek erdigunean toki hori, denek, esango genuke, baina askotan mugak marratzerakoan izaten da, zalantza, mugan alde batera edo bestera, nor geratzen den mugoien barruan, eta hortik prestatu duzue, ekarri duzue, Hego Ameriketara eramango gaituen, solasalditxo bat, zatitxo bat entzungo dugu, gazteleraz dago, joango gara pixkana euskeraz ere gainetik honen erreferentziak egiten, baina uste dut, interesgarria dela oso gaur aurkezten ari garen kanpotiarrak hau kokatzeko. ¿Cuáles son las vidas dignas de ser vividas? Como hemos ido constatando durante este tiempo, el coronavirus como patógeno no discrimina, no conoce límites fronterizos ni clases sociales. Es el componente humano el que llega para definir sus divisiones, jerarquías y establecer cuáles son las vidas que merecen la pena ser vividas. Así, las consecuencias de esta pandemia están sujetas en gran medida a qué decisiones vamos tomando como sociedad, qué y a quiénes priorizamos, y si decidimos poner en el centro los mercados o la sostenibilidad de la vida. En un momento en que las desigualdades se ven profundizadas por la falta de garantías producto de la privatización de derechos fundamentales como la salud, educación y pensiones, en el que la mitad de las y los trabajadores ganan menos de 400.000 pesos y los hogares se encuentran cada vez más endeudados, es necesario preguntarse, ¿cuáles son las vidas que se están priorizando, que merecen la pena ser vividas? Uste dute mezu argia dala, ez? Zein dira, benetan bizitzan merezi duten bizitzak, zein dira lehentasun izan beharrekoak, eta zera egin duten honengan politikek, privatizazioak, osasun sistemaren prekarizazioak, lan prekarizazioak, azken finean, ideologia kontzeptu aipatu du Maiak, ideologia noski hemen badago, ze ideologiatik abiatuta hartzen dira erabaki hauek, eta erabaki hauek
dira, ez? Lerro horren alde batera edo bestera bizitza kokatzen dituztenak edo bizitzeko eskubidea ematen dutenak, ez? Hortik. Bai, hortik, eta gainek, horiz, komentatzen genuen, azkenean, muga hauek, erabaki guztiek, azkenean sortu dituztela mugak, eta, hau adibide bat zen, koronavirus garai honetan nola kudeaketak ere eragin eukidun, eta lurralde batzutan erabaki, eta 75 urtetik gorakoak, ja, ez ditugaten dituko, hori bada erabaki bat, adinaren arabera, baina askotan ere ez, klase soziala edo bizitza, maila ekonomikoaren arabera hartu dira erabakiak, ez Madrilen ez, oso argia izan da, hori, baina erabaki horiek badutela eragina eta muga jartzen dituztela, azkenean bizitzako esparru guztietan, eta hortaz, hanek zupatzen ditu nola adibide batzuk, ez nola hiriak sortzen ere muga asko jartzen. Bai, noski, azkenen hiriak diseinatzerako ere, eman altzaio preferentzia, pertsona motorizatuari adibidez, edo zaintzak eramaten dituen pertsona bati, normalen ditzen ditunak asko gertugoko mugimenduak, eta beste erabateko azpiegiturak behar ditunak mugitzeko, ez zera zabalagok, edo gurpildun aurki umen zaintzan daun jendeak, bai, oso desberdina da. Zuk begirada jartzen dioztun, edo ikuspuntu, segun zure ikuspuntua zein dan diseinatzeako orduan, ukiko ez duen emaitza. Beste egunin preparaten komentaten genuen ez da guk ideologi mailan aipatzen duzen hormak eta mugak, justu horma fisiko horrek arkitekturan argi xatizela bai etxe baten egituran, zelanitan etxe bateko banaketien jesta, zemate gela, logela, eta gero hiri modun bebai zertzuk eraikin, zelan dazen kalik, eta da guk batez geure herrixat izenin, geure kulturako oitxute gazen irisak ikusteko orduan, hori naturala erizten gazku, baina berez hor helburu bat egonda. Hori da, azkenen espazioen diseinua eta banaketak ez dira neutrok, ez? Gure imaginario sozialan ondorio bat dira, materializazio bat dira. Eta orduan hor gure gizarteak eta gure kulturaren eragina erabatekoa da. Bai. Azkenen bizia ez eskema kontzeptual batzukin, eta orduan, hoiekin hautsi eta berriak, ez? Sortzen saiatuko geha. Hori da, ze guk erronka bada, ez da gu hortati libre gazela, eta derrepentin ikusten duela dana beste ez gutzako bai bada erronka bat, batetik geure muga horrekin konturatzi, eta mundu klasifikateko zailkatzeko dakauen horrekin kategorisakin, eta bestetik lehen aipatu duen transversalidadi gutzako bada erronka bat, gai batetik bestea loturak bilatzi, eta oso esperimento interesanti izango da. Bai. Persekuzio bat zen, ies egiten diozun eta jarraitzen duzun horren artean zabiltza, itzalarrotz baten jabe. Etzara bestek uste dutena, agian zeuk uste duzuna ere. Oraindik ezura bihurtu zen denborarekin, honezkero ez. Zeure aukeren gainetik amestu, behar izan zenuen. Nik lehen aipatu dut Foucault broma giroan eta ez giroan, baina Foucault ere ekarri nahi duzue, nola baite ona, bera eta beste pentsalari edo beste filosofo batzuk ere noski, baina lerroak delimititzerakoan eta lehentasuniek ezartzerako orduan, bada zerbait frantziarraren pentsakeran lotzen dena, gaur jorratzen ari garenarekin maila. Hori da, nik pentsatzen dut badala inspirazio iturri gaur egun ondiokan, ez dominantik edo geixengu dizen ideiak idean ingurun hausnartu eta kritikateko orduan azken finin berak oso lan sakonak egin zituzten batez be normalidadin mugan ingurun eta isalaike osasuntzu eta gaxo
hori mugi nun ipintzen dan, bai fiziku, bai osasun mentala eta gaixo mentalan ingurun, gero pertsona esango nuke normal edo kriminal baten arteko mugi be bai, eta horren inguruko oso lanketa interesantik einban, eta pentsatzen dut Foucault ez dela modatik pasako, oso gatx pasako dela modatik, bai. Goiz gorri eta eder baten neure barrutik salto egineka neure duaz beste. Eta lehen aipatzen nuen bezala irati, azkenean guztiaren atzean badago letra edo hitz handiz politika kontzeptua. Ze politika neutroak ez daude mugak definitzerako borroka honetan, edo zein erabaki politikok badu posizio bat honekiko, ez? Bai, begirada bat, ez? Bueno, guk begirada ditzen geniona, pixkat ez istearren, ez? Ez da erantzun bat ona dela edo bestea, baizik eta, bueno, leku batetik edo bestetik begiratu daitekela. Eta batez ere bada erronka ere nik uste dut, pixkat askotan konpartimentatu egiten direla, zuk pixkat maila komentatzen zuna, guretzako badala transversalidade hau erronka, nik uste dut ere bai badala erronka hortik begiratza, ez? Adibidez, ekonomia nola banatzen dan politikatik, gauza desberdinak izango balira bezala, edo ez gizarte gaiak, horri erreparatuta eta guzti hori elkarrekin jarrita, bai pentsatu ezakegu ze prozesu gertatzen diren, ze eraldaketa sozial dauden, eta orduan nola sortu ezakegun, gure realitatea beste modu batera, ez? Orduan nik uste dut hori ere badala guretzako beste, bueno, gauza importante bat, eta batez ere eraldaketa horiek ona ekarri baldin baditzakegu, eta horietaz hitz egin, eta, pues, ze ondo. Noski baiet. Prestatu dugu, bueno, gustoko duzuen poema baten bertsio akustikoa esan behar nuen, ahotsezko bertsioa. Alferreko mugak. Leku bat, ez diot espazio bat, mintzo naiz. Zer batez, mintzo naiz ez denaz, mintzo naiz dakidanaz. Ez denbora, baizik eta une guztiak. Ez amodioa. Ez. Bai. Ez. Absentziazko leku bat. Elkarren arteko ari miserable bat. Berriro Argentinara, dugu. Alejandra Pizarniken poema bat aukeratu duzue, eta guk hori Maitena Salinasen ahotsean gauzatu. Euskerak eta prozesu bat badago hortartean ere noski, Pizarnik euskera zentzun dugu, baina, bueno, konti guzue, zergatik poema hau, zergatik Alejandra Pizarnik, eta ohiko izango te den horrelako referentzietara jotzea kanpotiarrak tartean. Bai, nik uste erabiliko ditugula horrelako literatura edo beste zientziatan edo kulturan edo dabiltzanak, eta Alejandra Pizarnik, poeta, emakumezkoa izan da gainera, baitarez, espazioa ireki bartzaile bere, eta gero poemaren izena berak ez, ari dan justo mugetaz, gaur gure horretaz arituko ginenez, erabiltzeko, espazio hau eta jasteko esan poesia ere bai. Poesia ere bada, eraldatzeko, mundu eraldatzeko, baliabide bat, edo... Bada esaldi bat, erabiliaren erabiliz, pixkat,
akaso indarra galdu duenaino poesia, bada, etorkizunez kargaturiko arma bat, ez? Hainbeste erabilita kaso esaldiak indar pixka bat galdu duela, baina hor dago, bueno, Alejandra Pizarnik, aipatu dugu poeta, linguista, idazlea, eta itzultzailea, gaur nazioarteko itzultzaileen eguna izanik, oso egoki, ekarri duzu gainera gurera Pizarnik, eta bueno, bai, pozik poesia gurera ekartzen baduzue, bihar zera izango dugu gurekin Igor Estankona, eta honek ere poesiari erreparatuko dio, literaturari ere batzutan, baina Jose Angel Irigarairen azken poema liburu azariko da, isiltasunaz unatago. Beraz, entzulea poesia zalea balin bada, bihar gure saioaren lehenengo tarte txortan izango dugu gurekin, honen inguruan hausnarketatxoa egiteko. Bueno, aipatu ditugu beraz, bizitzak erdigunean merezi duten, edo bizitza merezi duten bizitzak, horatzean dauden erabakiak eta guzti horren inguruan, zenbat esparrotatik izan dezakegun eragin, eta zenbat esparrok egin dezaketen bat. Eta nola egin, akaso tarte honen helburu nagusia kontzientzia horiek pizte izango da, jendearen gana osnarketak sortzea, erabaki politikoak zoritxarrez askotan ez daude gure esku, baina gizartean mezuak txertatzeak badu asko politikotik ere ez. Bai, erabat ados. Eta behin kategorisa zurrunak eliminaten ero baztertzen hasitxe, aipatu bai guk egia absolutoik ez duela ekarriko, eta askotan izango dizela proposamenak, hausnarketak edo galderak. Eta guk ez da, igual, entzulik nahiko dabe jakin, bueno, orduan zer, bueno, igual guk bestaki hau. Hori da, ez? Baina, azkenen, pixkat neutroa usten deunak, normalen ahotsa ematen dion bezala, gizartean boterea daukaten ahotsei, gian guk zentrora ekarrita normalen ahotsik ez daukaten jende hau edo kolektibo hauek, pixkat kontrako egingo dugu, ez? Guk ekarri nahi ditugun, ahotsa hoi representazio gehiago eman. Zentralitate bat, ez? Eta oi hartzuna edo gutxinez mikrofonoa jarri, ez? Erretan, ez da ez dutela hotxa baizik eta inork ez da hola espaziorik edo ez mikrofonorik hori zentrora ekartzeko, barrutiar bihurtzeko, ez? Hoi da, guazen gu eta besteak arteko binomioi suntsitzea. Beno, egin dezagun, ariketa hori mugoiek galdua arte behintzat. Irati, Ane, Maia, uste dute entzulea kokatzeko edo tarte honen filosofia, oinarri ideologikoa, zerbait kokatzeko bintzat bali izan duela. Edo gexauan aztateko. Bueno, eskertzen dizuegu benetan, datorren asterako kontatuko diguzue, nor, nola eta nondik ariko garen, baina orain agurtu egin martza dituztegu, esan dizuegu gaur programa bete-betea dakargu, eta etxarrik badu joera musikaletan bakarra aipatzeko. Neza bat birutia eta ziko nahi. Bueno, iruroi, mila esker, eta datorren astera arte edo zatozen erarte, bale? Eskerrik asko. Aio. Hemen ez dago ezer, kursatuta gauden, ta zingara Galdu arte, Krisesen kantuari garen zuten, etxarri? Hau da, utzi dizugun, tarteak utzi dizun bakarra. Esango dut, kanpoan utzi ditugula Tuxe Amore eta Bifi Klairo. Nahi dunak begiratu dezala. Diar pintxatuko ditut. Hori da. Eta bain, entzuten nahi gana da, Grises taldea ja azkenean, eta dute behaien estudioko 6. lana, Talisman deitzen dana. Zamardet, agian aurrekoak baino basatiagoa iruditu zaitela. Kriston, kainero iruditu zait diskoa, asko gustatu zait. Bi kolaborazio ditu. Oain entzuten ari gehan Jurgiek iza kolaboratu du Willis Drummond taldeko abeslariak. Eta, bueno, euskeraz sartu duten abesti bakarra da. Eta ezagit lehenengoa. Behiratu beharko nuke. Uste dut badela zerbait hor bidean. Bai ez? Bai, nik enuke esango lehenengo denik itxarri, baina... Bai, esan bardet jarri ziala... no esaten da? Oi purdia. Txitsipoi esan bardet. Eta bueno, hori, kaleatu zituzten Amazonia Arde eta Veneno bideoklipak,
Gainera referentzia ingenien bigarren kafean, Hori da, eske, karo, diska bat hartzuten martxoa pirilan, karo, aiuken management ofizinako 3 taldek, bai Lierrek, bai Kobrak eta bai Grisesek, aurten martxoan eta hor genuen diskoa, 2 atera genuen, hauek oain kaleratu dute azkenean, baina fatal. Fatal. Nik Lierreko batzuk ezagutzei jut. Ez dia jende txarra, Bueno, onunare, segun txarrar ez dia. segunak, igual kafe gabe harrapatzen baituzu, Galdu arte, Grises da, Inigo Etxarrik gaur ekarri digun proposamenetako bat eta bagoaz berarekin segituan, Jon Garañoren gusto musikaletan murgiltzen. Keep calm and bigarren kafea. Bigarren kafean sekzio berri bat estreinatuko dugu. Izan ere, beti musikariak musikari buruz hitz egiten entzuten ditugu. Eta musikariak ez direnak, zer? Tarte honetan musikariak ez diren pertsonak gonbidatuko ditugu gurera. Eta beraiek egindako aukeraketa bati buruz solastuko gara. Gaur gure lehenengo gonbidatua hemen dugu Prest. Zinema zuzendaria, gidoilaria eta film muntatzailea. Goia ugari jasotakoa. Sherlock baino nahiago izan zuen Moriarty. Eta ez daukat oso argi donostiarra edo ergobiarra den. Arratsaldean Jon Garaño, ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldean, eskerrik asko. 5 kantu aukeratu dituzu, zinean aritzen den arku narratiboa kantuz osatu dezula dirudi. Aukeraketa honekin. Bai, egia esan, denak ere daukate lotura zinearekin, edo behintzat zineman ikusial izan ditugu nik uste, abesti guztiak. Baina gehiago izan da, nire esperientzia vitalarekin lotuta edo, nire bizitzaren adierazle, ezta? Garai bakoitzari abesti bat jarri diat. Bai, soinu bat, abesti bat. Izan zitezken beste batzuk, baina bat aukeratu behar da, eta orduan, sailkatu den nire bizitza 5 periodotan, eta horren arabera egin dut. Hasiko gara. Aukeratu dituzun 5 abestiak zure bizitzako 5 puntotan banatu dituzu. Haurtzaroa, gaztaroa, bikotearen gandik jasotakoa, Moriartyrekin lanean hasi zindinekoa, eta gaur egungoa. Puntuz puntu joango gara argitzen ze musika egondan zure garai bakoitzean. Ondo iruditzen zaizu kronologia hau jarraitzea? Primeran. Haurtzaroari dagokionean, Bruce Springsteenen bere Hungry Heart aukeratu duzu. Nola iristen da Bruce Springsteen zure gana? Bruce Springsteen iristen da nire gana kasete batean, The River izeneko diska, kasete batean jaso nun. Eta kasete hori egia esan asko erabili nun, asko entzun nun, ezta. Eta egia esan disko hori garai hartan goitik bera gustatzen zitzaidan, abesti guztiak. Eta aukeratu nezaken beste dozen abesti. Pentsatu nun The River bera aukeratzea, The River abestia. Baina, baitere Hungry Heartek badu zerbait berezian ere uste, zerbait ez dakit kutsu positibo bat, edo ez dakit nahi, zerbait transmititzen dit, ez da. Nire ustez, Bruce Springsteen baitu abestiak diala rockeroak, ez da, beti izan da rockero ala, baitere ditu nostalgia edo tristurarekin lotutakoak The River, ez da, adibide bat. Baina baitu beste batzuk irriparre batekin edo entzuten direnak. Eta netzako Hungry Heart horietako bada. Eta horien artean behar bada onena. Beste bat izan daiteke Glory Days edo eta Waiting for a Sunny Day edo horietakoak, ez da. Baina hau da lehenengoetakoa zentzu hortan, ze ordura arte behar bada ez zitu nahi beste egin, nire ustez, tono hontan, eta behar bada onena. Letra pixkat irakurrita, Hungry Heartenen letra, musika bai alaia dala, baina badaka irakurketa ilun bat, ez? Bai, jakina, hori netzako esangoratxua da, ez da? Zezuke abeste hori entzuten dezunean, petxatzezu da izango la zerbait alaia, baina ja tituloa bera da, Hungry Heart, ez da? Entzungo dugu, Bruce Springsteenen Hungry Heart abestia, 1980koa da, eta The River diskakoa.
entzun dugu Bruce Springsteen, eta orain bigarren aukerarekin goaz, zure bizitzan aurrera ingo dugu, haurtzarotik gaztarora, eta aukeratu duzuna bestia Aretha Franklinen Think da. Kontzientzia politiko edo sozial maila altuago hartzen joan zinela konturatu zinen? Ez. Ez argi eta garbi. Berriro ere ez naukan oso argi letra, bueno, jakina, think bai. Ez da, hori think danak ulertzen dugu, eta esaten duna letra gutxiko era bai, ez da. Baina nik aitortu behar dut, abestia aukeratu baldin badut, izan dela parrandari gogorazten dialako, ez da, parranda garaiak, eta Donostian ateratzen ginenean, larun bat, eta ostiraletan, eta bueno, azte bukarero, gauetan, tabernaskotan jartzen zuten, ez da. Eta niri behintzat, asko animatzen ninduen abestia zen, dantzatzen jartzen ninduen, eta abesten baita ere, ez da. Eta orduan, egia zen, gero, niko esango nuke, abesti honengatik deskurritu nola, Aretha Franklin eta beste hainbat soul abeslari, ez da. Soul eta jazz abeslari, Fitzgerald, Roberta Frank, guzti hauek. Eta niri kurioso egitzen zait, abesti hau da baita ere zinarekin lotu behar den abesti bada, claro, nik abesti hori ezagutzen nuen ja pelikula batean azaltzen zalako, Blues Brothers pelikula, eta pelikula hori askotan botatzen zuten gutxikia ginean telebistan atxaldetan, eta ikusian un pelikula, eta... Hortikan ezagutzen zen? Hortikan ezagutzen nuen, esan dezakegu, haurtzarotik ezagutzen nuen abesti bat zala, baino gazte garaitan beste zerbait esortzen zuen nire gorputzean, ezta? Eta oraindik ere entzute danean, asko gustatzen zait. Naiz eta ez dan behar bada nire areta favoritoa. Gero gehiago gustatzen zait jartzeko etxean eta beste areta bat. Adibidez, The Electrifying Aretha Franklin diskoa, edo eta Soul 79, edo eta onena nire ustez, eta hori asko entzun dugu baita ere gure bulegoan, Young, Gift and Black diskoa. Marabila bat, nire ustez. Baina, bueno, honi esker ezagutu nun niretzako oso garrantzitsua izan den artista bat. Horrek eramantzaitu ezakit beltzen mugimendua edo... Batez ere emakume baten gandik etorrita, lehenengo kontaktua emakume beltz baten bitartez egin ondoren. Ezakit nire kasuan bai izan da, adibidez, amu bat edo, eraman nagoena ondoren gehiago ezagutu nahi izatera, mugimendu guzti horren inguruan. Bai. Town eta zatu zen guzti hori. Bai, nik ustez baietz. Azkenean eta zinea baita ere, ez da? Spike Leeren zinean ez eta beste parametrotan mugitu, baino bai, estatuetako mugimendu beltza 70, 78, markadan, zentzu zabalenean, ez da? Gertatu zela, ez bakarrik era artistiko batean, politikoki baita ere, baino kirolean baita ere, ez da? Mexikoko olimpiadatako irudi esan goretxo hori, eskuelarrokin, eta hori dana. Beti egin zait deigarria eta baita ere interesgarria, ez da? Ikustea, dirudienez askatasunaren herri hortan, argi eta garbi irudikatzen daia desberdintasunak, eta desberdintasunak baita ere, zentzu asko ez duen gauza batengatik, ez da dela azalaren koloreangatik, ez da. Orduan, eta gaina, artista gehienek rebindikatu duen zerbait, ez da, orain oso puri-purian dago, ez da, Black Informator. Txarrez berriz dago. Eta ikustezu baita ere, hor, niretza bintzat, adibidez NBAan gertatu dana, ez da? Boikota, plantoi bat, eta orduan, kirolariak ere baukatela hor, kontzientzia bat, ez da? Eta niri, hori dana importantea iruditzen zait, jakina. Entzun dezagun bigarren aukerak eta hau, Think, Aretha Franklinen temazoa. Let your mind go, let yourself
mind gonna let yourself be free. People walking around every day playing games and making scores, trying to make other people lose their mind. Well, be careful you don't lose yours. Bueno, hirugarrenak ingoaz, bikotaren gatik edo bikotaren gandik, ala izendatu diaz. Egidan bikotaren gandik jasotakoa edo... Jasotakoa eta, bueno, egia zan, berak bete esaten du musika oso gutxi entzuten dula, eta bitula hola, beti, mugarri batzuk. Bai, jende berdinari entzuten dula. Jende berdina entzuten ari dala beti, ezta. Eta bien artea, dudik gabe, bat da Rupert. Eta, nik Rupert ezagutzen nuen. Esan abeslari moduan. Abestin bat edo beste baitare. Baino, orain ja esan dezaket, bere disko guztiak ditugu etxean, eta makina bat kontzertutara jo naiz, ezta. Eta dena izan zen, berarengatik, nahorengatik. Orduan, bai, netzako deskubrimendu bat baita ere, ezta. Lotzen dut gainera, nire 2000 urte inguru hortan, hasi nintzen Rupert entzuten asko. Eta betere entzuten nun, orduan Sarobe ezin eskolan ginean, eta idazteko eta jartzen nun musika bazan. Orduan, eta horrekin ere pixkat lotzen dut Rupert, ezta. Abestia entzun dut, enboltak ematen egin naiz, eta eruditu zait daukala letra kilometriko bat. Bai, izugarria. Eta egitena nola daraman buruan, eta ez tan konfunditzen... Letra esan ez. Bai, letra. Nik ere nire buruari galdetzen diot hori askotan, Oso luzea da, letra. Oso luzea, eta... Eta repikatzen, no? Hori da, jarraia da. Netzako, gustatzen zaitena pieza hontaz, o abesti hontaz da, musikalki baita ere nola dan, ez da, hori dudik gabe, ez da, baina baita ere historioa, kontatzen duen historio bat, ez da, Otis Reddinekin azten da. Otis Reddin aipatu eta musikalki baita ere, ez da, jistoiekin eta bai, egara pixka bat, nahi gabe egin dut, baina abesti guztiak lotzen egia, ez da, beraien artean, eta bai, Ez que nik uste, abesti entzuten desun lehenengo aldietan mentzat oso ezin desula, karo, euskeraz balimak ezu, baina ezin desula letra alde batera utzi, nire kasua mentzat, ez da, oso? Euskera jakinda ere, ni eraman nau musikaz blai atarian sartu eta letra irakurtzeaz, konturatzen ez dela ezer errepikatzen. Eta kontatzen ari dena, ez hemen informazioa galtzen nahi, nahi? Segertatu den, bai, karo. Karo, polita dana, informazio hori nolabait zuk bete behar dezu baita ere, ez da? Esan dute narratiboa dela, baina narratiboa baino gehiago poetikoa da. Baina poesia narratiboa nolabait esateko. Orduan, horre historia kontatzen da, eta sensazio batzuk bat, ez da, baita ere, ez da? Se suposatzen duen... Berandu da bilen pertsona zea? Baiz. Berandu nabil gauza bai eta ez. Bizitza normalen egunerokotasunean beti izan naiz lekuetara azkar jotekoa. Ni baino lehen iritsi za. Bai, gaur ere zu baino lehen iritsi naiz, eta normalean jendea baino lehenago iristen naiz. Lehen gaina esagerotuki lehenago. Igual 15 20 ordutik lehenago. Markatu, hori ez da impuntualizatzea berdin-berdin. Bai, bada, bai. Gaur debate bat bada. Bai, bada, baina horregatik ikasi dut, derain ja nahiko puntuan iristen naiz. Ja hori ikasi dut. Ja ez dut hori egiten. Ja urtekin. Baina oraindik ere naiz berandu iristekoa. Adibidez, ikusten baldin bat 5 minutu berandu nabilela, asko arduratzen naiz, eta korrekazten naiz, ez dakit. Bakoitzak barruan dakan zerbait da. Batzuk justo kontrakoa dira, eta ni holakoa naiz. 5 minutu ordutik edo 5 minutu zuk lehenago jarri dezun 10 gutxitatik. 10etan gelditu baldin magea, 10 eta 5 baldin maderea, ni hor sufritzen egonez. Bai, sufritzen egonez, goitik bera, bai. Baina bai, iristen naiz berandu beste gauza askotara. Berandu iritsi naiz Rupert Ordorika deskurritzera didez. Ez da, orain, abreko ejemploa... Bai, gertatzen da, adinean aurre egiten dezunean... Nire ere gertatu zait. Bai. Ez da, gaztaroan... ni para hosti entzungo zenitun musikari batzuk edo musika estilo batzuk, adin batekin ez dezula jotzetik ez eta nago entzun. Nire adibidez gertu zait orain Love of Lesbianekin. Oain arte ez ditez erresan talde horrek. Eta orain hasi zen entzuten. Baina hain entzuten eta irakurtzen, baita ere, Santi Balmesen letrak eta dagoan idazteko modu hori. Deskubritu dut, orduan. Ni jongo nahi zen nikan topiko handiago batera. Orain ez dut esan nahi zu topikotara juntzanik. Esan dut, baina ez nuen esan nahi. Baina... Nei adibidez,
iritsiko gara hortara, baino soinu bandak entzuten ditut asko azken aldian, eta behar bada horregatik edo naiz musika klasikoa entzutera, eta gero eta gehiago entzuten dut. Eta nik uste behar bada, orain dela urte batzuk nula inoiz egingo, musika klasikoa entzutea, baina orain askotan kotxean nagonean, musika klasiko katea jartzen dut, eta gusteratzen ez entzuten. Bale, entzungo dugu Ruper Ordorikaren Berandu dabiltza kantua. Eguneroko bizitza ikatza bezelako labe xomorruak isurtzen hasi zenean. Etengabe Otiz redin badiako kaian eseritzen naide plano eroriei kantatzeko. Luzban Sagarraren loreek su hartu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik Baldaza xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenian Alkimistek txosten bat eman zuten argitaratuz baliaren aldea saldu zera bat. Entzuten ari gara Ruper Ordorikaren Berandu dabiltza kantua. Orain, datorren abestia sentikorra. Sensuala. Baita, sensuala. Laugarren aukerak eta egin dezuna ez du maite mindu nahi, o nundikan doa? Bida, hau jarri dut, pixkate kronologia ginez, ez da? Lehenengoa zen haurtzaroa, gero zen gaztaroa, eta gero bikotarekin edo hasi nitzenean, ez da? Edo bikotarekin lotzen duten abesti bat eta artista bat, Ruper. Kasu honetan, da, batetikan jarri dut, pues, Moriarterekin asko lotzen detela, baina baita ere egia da baita ere zinarekin, ez da? Wild at Heart pelikulan asaltzen zen, David Lynchen pelikulan, eta nik hor deskubritu nun, abesti hau. Abesti hau da, Moriarterekin lanean... Askotzez lehenago entzundako abesti bat zen, eta askotzez lehenagotik gustatzen zitzaidan abesti hau. Baino, kontua da, Moriarten lanerako, hasi ginean edo, aldetzarren genuen gure lehenengo lokala, eta hor musika jartzen genuen, jartzen nuen bat, eta denetzako, ez da? Gaur egun gehiago jartzen dugu kaskoen bitartez, bakoitzak entzuten du berea. Baina garai hartan jartzen genuen denetzako. Eta niri, eta Josemariri Gobenagari, asko gustatzen zitzaigun abesti hau, ja ordurako. Eta orduan, gainontzekoak nolabait kontagiatu edo egin genituen, ezta? Eta hor, Aitor New Yorken egontzan demoralditxo bat, 3 edo 4 hilabetean ez goatzen, eta Chris Isaacken kontzertu batera jontzan. Eta bere argazki bat saltzen zuten, osezun argazki hori, eta eskatu zion firma bat, Moriartirentzat, ezta? Eta idatzizun, Chris Isaacek firma hori, eta Moriartin egondo da. Bai, hor dago Moriartin ondoa, apal batean. Eta orduan, horregatik lotzen dut Moriartirekin aparte, ze asko entzun dugu, eta bere presentzia hor dago, ezta? Eta netzako da, abesti bat, behin eta berriz entzun daitekena. Behin eta berriz, eta lupean. Eta
ez zait abesti askorekin gertatzen, eta honekin gertatzen zait. Eta gogoratzen naiz baita ere behin, izango jaia, 15 urte, hogei edo, gogoen gerentzion bideoinstalakuntza bat, musika honen bertsio batekin. Eta, hor puff moduko bat zegoen, bideoinstalazio hori ikusteko. Zen izan ni hor, eta ondo nintzen ekstasi moduko batean. Nirvanara iritsi zinen? Ez nintzen iritsi Nirvanara, nahi zin iritsi Nirvanara, baina bai zentzala oso esperientzia berezia, ezta? Pues hor jakina ikusten ari nintzen, ikusten ari nintzenak izan zuen eragina ningan, baina baita ere entzuten ari nintzenak, ezta? Eta hortaz ere goatzen naiz. Zio dala 89ko abesti hau. Bai. Urte ona. Zeba. Ni 89ko, ne? Eta... Bueno, 89an badakizu. Nik eske urteak askotan turraren arabera zer da, ozan... Baina idea, Lemon eta Finonen arteko leian. Lemon atera zen lehenengo aldiz triatleta baten manilarrarekin, eta 9 segundo batik irasizun turra. Inoiz segundoan diferentzia txikiena. Eta gaina tur hori oso berezi izan baita ere oso gauza raro gertatzen zarako hasieran. Pedro Delgado irazizun 88ko turra. Eta prologoan iritsi izan oker espanago 2 minutu eta 58 segundo berandago bere lekura. Izkizu minutuak eta segundo? Guain igual, ez dakat hemen internet aurrean, eta hanka sartzen nainaz, orduan, zuzendu gero. Gero nik esan 2 minutu... Eta etzan horrela, ez da? Hau dena, Asensiok jakingo du, zepea turra retransmititzen da bil, eta bar. Baina ni eta kirola... Ezakazete relazio askorik. Eta bizikleta... Bueno, errespetatzen dut, baina... Segi hau gertatu zan 89an. A ber, murua erori zan Berlinen... Bai, oker espanago eta azaroak 14. Ba, ezakit. Ni urtarrilekoa naiz. Azaroa izan txala bai, baina 14 ez 14. Gogoan dezu... Igual, azaroa zala bai. Telebistan edo botatzen? Bai, niguatzen ez, hortaz telebistan. Zarra naiz, ja. Ordurako ja, 13 urte nituen. Bueno, bete gabe, baino 12 urte. Eta, bai, guzti horretaz, goatzen naiz, bai, nola ez. Bai, kakina ez dezu lertzen horren dimensioa, ez da. Bueno, entzungo dugu Chris Isaacken Wicked Game, Jon Garañoren laugarren aukerek. The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game to play. Bueno, azken puntura iritsi ga. Bueno, txempiskat. Eske internet behiratzen, ondo naiz. Eta datuak. Gaizke eman ditut datu batzuk. Eta gaina, jane, bez, hau ere adinaren kontu izangoa. Rampara jontzan, Pedro Delgado, 2 minutu eta 40 segundoko atzerapenakin. Eta nik zanet 2:48. Hori batetik. Eta beste datu bat ere gaizke eman dut. Hori jatu datan neon, baina ala ere esan dut. 9 segundo batik irazizion Lemonek Finonei. 8 gatik. 9 esan dut eta 8 zian. Eta oso urruti, bilu, Bueno, ez, baina, ja behin datuak ematen hasita, hobe, ondo ematea, ez da? Bai. Eta baita ere ikusi, Berlin, arresiarena. Zuzenketen tartea. Ja, jarri garen ez. Ez, uste esanetela malo, gero esanet batzi? Iratu barko genuke. 9 esan zen.
Jon Garaño musikari buruz hitz egitea etorri da, eta hemen historia eta kirolaren historiari buruzko datuak. Ba, eso esan ez, 89 urte garrantzitsua zala, eta... Bueno, urte ona. Arduekin bezala, urte ona, 89. Ez dira erantzen da, segertatu zen 89, nola zerbait garrantzitsua? Jende garrantzitsua, jaiotzan urte hortan Garaño. Vale. Eta horretzeko dugu? Eta horretzeko dugu, ez dela... Jarraitu horretik, entzongo dugu 5. pieza hau, Max Richerren On the Nature of Daylight kantua, entzulea kokatzeko. Entzuten ari denak, aukeraketa osorik entzun badu, agian galdetuko duzu, Jon. Ondo zaude? Ez triste, ez? Bai? Eta asigea, Bruce Springsteenekin asigea, nahiz eta letra nahiko, letraren joera izan ilun eruntz. Asigea, bezakit doinua laiekin. Think baita ere, ez da? Think, Supergoian, gero Rupert, gero ja Chris Isaac eta gero hau, batez ere, ikusita, 5 puntuak kronologikoki antolatu dituzula, haurtzaroa, gaztaroa, ikotaren gandik, Moriartyrekin konexioa, eta gaur egun hau entzuten duzula, hain entzuten ari garen musika hau entzuten duzula, onartu behar nahiko tristea dela, ez? Abesti hau. Bueno, tristea, nik esango nuke jo dela malenko letxua edo, ezta? Osea, triste baino. Poetia botatzeko ez da. Ez, baino netzako tristea beste zerbait da. Baina, bueno, ez dakit, egia da, pues zerbait izango dugula, argi dago, ni kontxiratzen dut, behar ban ere bizitzan enezela hola, baina igual artistikoki horrela izango naiz. Egia da, 1000 aldiz entzun behar dudan gauza da, zuen azkeneko pelikula ondo, baina urrungoan ez da nahin tristea. Batek, eta... Hori da, errepikatzen den... Jende askok, nire aitak lagun batek ikusi gula pelikula, eta zantziola pelikula ondola, baina, beti tristeak ditugula, eta ea... Errepikatzen den komentario bat da, pelikulatik pelikula. Asko. Ea egiten duen zerbait alaiagoa. Eta gu saiatzea pixka gure pelikuletan humorea sartzen. Saiatzen gea, gero igual ez dago, baina saiatzen gea. Behar da ez da oso humore esplizitua, batzutan da humore ironikoa, ez dakit... Ikuslea eskutik eraman beharrean... Baina jende askok ez du errapatzen humore. Jende askok eskutik jutean nahiago izaten du. Eskutik eramatea. Bai, ez dakit. Abidez, bai da egia da, handian adibidez, erreginaren sekuentzian jendeak pargetzen. Hori torre zaiburura. Hori adibidez, bale, hor argi dago. Baina adibidez, loreaken guretzako, ez dakit, sekuentzia batean, nagore aramururen personajeak, beak lorea jartzea, eta gero beak dakan jarrera, eta bere konportamenduan eko bizarro eritzen zaigu. Hor eritzen zaigu ironia badagola. Osea, serio hartzen dezu bai, baina erabean badago hor zerbait, nola baiteko irriparretxe bat sortarazten dizuna edo. Laro egunean gure lehenengo pelikulan, bi emakume hauek uretara erortzen dianen, gure horrek grazia egiten zigun, nola zaren bi egor uretan, hor. Ostakit, baina gero jendeak ez du ikusten orduan humore gutxi izango dugu. Hau ikusita, aukeratu dezula azkenekoa soinu banda bat dela, eta aukeratu dezula gaur egun zure bizitzan zinemak inoiz izan duen garrantzia handiena dauka. Eta horregatik aukeratu dezu abesti hau, edo... Bueno, bai, konparatuta haurtzaroa, beti egondan erekin zina, beti gustatu esan zait. Txikitan gustatzen zitzaidan asko, esaten nuen bezala, zine komertziala, gero bestera bateko zine. Orduan ikusle moduan, beti ikusi dut zine asko. Baina, karo, orain nire ogibidea da, orduan horrek kondizionatzen du. Eta ibidez, bai lanerako idazteko, erabiltzen dut. Eta orain, konfinamendu garaian tratamendu bat idatzi dut, tratamendua da gidoi moduko bat, baina dialogorik gabe ez da, baina goitikan bera kontatzen duzu pelikula bat, historia bat. 30, 35, 40 orrialdeko dokumento bat. Eta idatzi dut tratamendu bat, entzunez Max Richter eta The Leftovers. Eta badukan nire ustez, nire burua mintzat pelikula horrek inoiz egiten baldin bada ton hori.
berriz ere izango dute nire aitaren lagunek oso pelikula tristeak egite ditugula. Eta bai, orduan bai dago oso presente denean, ez da, zinean. Eta musika ere bai. Gustatzen zaitelako. Bai, ez dut egiten lanean pentsatuz. Ez da hola zerbait inposatzen diotela nire buruari, da gehiago, gustora entzuten etela, batipat, lanerako. Bueno, lehenengo izan zea arte hau estrenatzen. Bueno, eskerrik asko, hori bat. Eskerrik asko animatu izanagatik eta musikari izan gabe zure musika gustuak edo gurekin elkar banatzeagatik. Bueno, jakingo zuen ez da erresa bost abesti aukeratzea eta, izan zitezken beste batzuk, baina, tira. Aukeratzea... Alaiago batzuk. Aukeratzea, baina gero atzean ezkutatzen den guzti hori, azaltzea, hoi da tarte honen asmoa. Zein da horrengoa? Deitzeko, abisatzeko. Ez dizut esango. Abesti alaiak aukeratzeko. Ez dizut esango, bale. Hoxe, eskerrik asko, Jon Garaño gurekin izateagatik. Zuri. Keep calm and bigarren kafea. Maleta zar baten daramatzat. Bigarren kafeako akustikoen tarte honetan denboraldi berriko bigarren gonbidatuak ari zarete entzuten. Tempora proiektua da gaurko arratsaldeari doinua jarriko dion egitasmoa. 2015ean Mundu Berria izeneko lan luzea kaleratu zuten eta haren atzetik etorri zen Itzulika LPA. Single moduan kaleratu zuten Denborak badaki kantua eta orain ja bai kalean da Temporaren lan berria. Berriro asmanazazu. Aberrian giltzak ta zalantzak. Esperientziadun musikariak osatzen dute proiektua. Juancho Zeberio Etxetxipia teklatuetan, Helene Arandia ahotsean, Itxaso Etxebeste basuan, Asier Oleaga baterian eta Beñat Barandiaran gitarran. Eta esperientziadun teknikari batekin grabatu dute estudio mitiko baten. Azkarateko Katarain estudioan Fran Pérez Arellanoren eskutik. Maleta honetan daramatzan. Ahotsak eta sokak Azkaratetik mugitu gabe Jonan Ordorikaren estudioan grabatu dituzte Mamia estudioan. Pianoa, teklatuak eta trikimailuak horrela jartzen du interneten, aldiz saio honetan egondako Aitor Etxeberriaren Mala estudioan grabatu dituzte. Eta nahasketak Azkaratera itzuliz Jonan Ordorikaren estudioan egin dituzte. Pentsatzen dut lujo bat izan dela eurentzat horrelako profesionalekin lan egitea. Temporak kristau liturgia egutegiko aldiak omen dira, urtaro bakoitzaren hasieran bereziki otoitz eta penitentziarako. Tradizionalki, egun hauetako eguraldia urtaroko eguraldia iragartzeko erabili izan da herri meteorologian. Zenbat du proiektu honek etorkizunean zer pasako den jakitetik? Jada gurean prest ditugu Tempora taldeko kideak, mikroen aurrean, arratsaldeon, zemuz. Arratsaldeon. Atxaleon zidu. Hemendik aurrea beti ingoeten galdera da. Dena ondo esan dut. Eta horrekoan zertxekin hankasartu nun ezakitze abizen batekin. Gari bera saluzen abizenekin. Gari garaialde esan nun. Bai, nik uste kontu ondo mandu eta bintzat ez zu Aranda deitu. Oso ondo dokumentatuta, korreza, etxeko lanak ondain da. Aranda deitu izu egin inoiz, Helene? Bai, guendala gutxi.
Eta konparazioak ere xelebrak egin dizkizute azken aldian. Bai, badirudi. Hori ere badugu. Bueno, urrian baituzue kontzertu batzuk, ez? Nondikan ibiliko zatea? Bueno, etxen hasiko gea, hemen Tolosatik. Bueno, berez, diskoa aurkeztu behar genuen apirilean. Eta ordurako hitzartuta genitu hainbat kontzertu aurkezpen jirako, kontzertu, 6 kontzertu guztira. Eta, planak aldatu behar izan genitun, konfinamenduan harrapatu gintulako bete-betean manasketetan. Orduan, behintzat kontentu gaude ez ditugulako data horiek galdu, eta hori bai, egutegian atzeratu egin behar izan ditugu nola bait. Orduan, abuztuan 3 kontzertu eskaini ditugu, aurkezpen kontzertu bezala aurkeztu ditugu nolabait esatearren, non bertan kantu berriak jarri ditugun martxan, eta orain dagoeneko disko aurkeztu dugula, beste 3 kontzertu genituen hitzartuta, azkenean 2 gelituko dira, urriak 3an txigidalekun geneukalako hitzartuta, baina COVID-a dela eta udaberrira atzeratuko da, beraz, 9an Tolosan eta 16an berriz Zarautzen. Apirilean singelura entzun genuen, kaleratu zeruten singela bigarren kafean, eta Etxarrik friki izan zuen. Txarles hori oso traperoa da. Eta orainik gogoakin gaude Asier Oleagari galdetzeko, pentsatzen intentzio horrekin egin egon gozala. Asmatu ezu. Egoatzuetako batek esan zion, trapa dago, modan dago, sartu txastor nori hor. Ez da egia, modan daola egia da, baina egia da, galdetzen diguten asko. Temporaren musika hauta beste nondik temporada beti esaten dugu. Hor gabiltzan guztion bakoitzan eta guztion baturan emaitza, ez? Eta egia da, gaur egungo musika logikoa da mezla asko entzuten deula. Eta deitu trap, ni gehiago lerratzen ez, neo soul inguru estilo hortan ez, eta noski oso, ez dut esan gendula, gauzen sartzea trapeko ez dakiztazu esan dezun bezala, ez, badago beste kantu baten kaja bat izan daitekena nahiko despistantea, dijo ala pixkat, gaur egungo kolore horietan, eta kolore horiek ez dira kasualitateak, esan nahi gure permeableko eragina dira momentuero, eta tempora hori irantzuten dio, eta logikoa da, ensaioko lokalen ateatzen dijoazte, ez hori dana kolore horiek, eta bai, asmatu ezu. Intentzia zegoen, Txarri. Eguneratuta daudenan seinale. Bai. Ez daukau arrakasta berdina igual, baina, etorriko ere bai. Zein da aurreneko abestia? Zein joko dezute? Itxasoan ametsak. Hoi diska irikitzen duna bestia dare bai, eta zuzenekoak ere horrekin, beste kantu batekin uztartuta deu, eta horregatik aukeratu deu lehenengo kantu bezala. Itxasoren ahotxean, itxasoan ametsak kantuarekin. Dago nere papera. Lotura bista. Dago. Ja, eske forma galduta nuke moiain ez pixka zarrapatzen, demoralia horrela joan ala, loturen fuera barrain erin izarrapatzen, Etxarri. Ondo zuaz. Bai, ondo noa. Entzungo deu, lehenengo kantu hori. Hemen gabiltza, azaldu barra daukagu. Ez zaite herniatu. Herniatu, ez forzatu loturen asuntoa. Poliki. Ez, ari nintzen azaltzen, noski bide bat egin barrutela orain, set akustikora, distantzia mantentzekoan ere. Nik eskatu nizun alfombra gorria jartzeko, maitik. Eski, oraindik lokala birkonfigurazio prozesuan da bide, Txarri. Claro, aurreko astean... Donostian egon ginean, astren honea. Orduan, datorren astean, fijo, ez? Ez dakit kaltzontzioak nun dauzkadan ere, Txarri. Baina jantzita baituzu. Bai. Garbiak ebai. Entzungo dugu. Tempora. Hortxe prest dazkago dagoeneko. Temporatarrak eta nahi duzue. Itxasoan galdurekan ondarez
Intzirika urrunean kaio beltzak intzirika urrunean Aberatzen kaioletan mugak jartzen leioetan ura gorriz tindaturik gu isilik ura gorriz tindaturik itxasoan iton dituzten ametsak ito dituzten ametsak bidean itxota ametsak bidean itxota Txalengo du. Bueno, hortxe temporaren lehena gure akustiko honetan. Jasotxe beste barkatuko digu hor, kaskoetatik bazuela itzuli bueltak alako sentsazio raro, baina konturatu gara eta konpondu dugu garaiz eta badatoz berriro. Ez diegu galdetu gaur, derrigorrezko galdera. Ez daude egon barrenera, Txarri. Enago, Ez daude egon barrenera. Kafia baio, ez? Ja. Nik esango nuke, bida, a ber, Helenek kafea hartzen du. Helenek kafea hartzen du. Juantxo kafea hartzen du, eta itxaso ez da oso kafezalea. Ez eta asmatu ez da bat. Xamarri, ez utzi behai. Nire kasun, kafea daukat, nahita murriztuta, bai, berez naiz oso zalea, gehiegi. Epa. Vale, eta Juantxo eta Helene? Ani bakizu oso kafezala, nahi. Helena, bai, Helena nanuken dudaik, baina Juantxo. Nire etxen ez da bai da garai baten etzan, izan Nesquik edo kolakau. Hauek goiuriren klubekoak dira. Ordu nire etxea izan da kolakau, baina ez, egia esaten nahi bazue, inkuso, karreran ikasten nahi nintzanen, hainbesteko kolakau konsumoan eukan nire ematen dula, nire potea, baina orduan. Ui, nik hemen bezala. Ba, adin batetik aurrea, bai, sartu nintzen kafen mundun bestela. Ni nahi ziritsi, oaindik. Bueno, ja, goiuri joa gaztetxo paperakin. Atzo Maitena Salinasi pixkate zatu ziotu. Ez. Ai, eskin jaio nintzanen, estrenatu zan Friends eta gauzak. Bueno, venga, elkarrizketara, zentra gaitezen. Kafezaleak orduan gaur garaie. Bai. Bigarren ez, musikariak kafezalea ditugu. Bueno, Asensio, zentratu. Zentratu du. Aipatu egulen, Fran Pérez, Aitor Etxeberria, Jonan Ordorika, zer da azkaraten bilatzen zenutena?
bueno, grabaketa estudio bat, ez lehenengo. Hortaz gain. Bueno, bai nahi gendun, garbi geneukan aldaketa nahi gendula, ez? Ez gaizki leginalako edo gaizki sensazio txarrak izan genitulako aurreko disketan, baina bai nahi gendula aldatu, bai funtzionatzeko modua, grabatzeko modua, eta gehien bat, gero izan dena produktoren paperana, ez? Orduan, normalen gauzak elkarrekin datozea. Asier, ni Jonan ezautzen dut betidanik, azkaraten asko grabatu izan dut, aspaldin ez nula grabatzen egia da. Eta, Jonanekin esan duten bezala Asierreko orain harremana badauka, Ruperren teknikari bezala eta bar. Eta gero zetorren hirugarren elementua zala Aitor Etxebarria, ez? Non kontaktatu genduen berarekin, gustatzen zitzaigun, bere lana, eta pixka bat gauzak beste modu batea egiteko hortan garbi genduen bai estudio berri batea desberdin batea june gendula, ez da aukeratu genduen hori, Katalain. Azkarateleku, aparte zoragarria dalako grabatzeko, ez, ez dakit, balerdi azpin, hor zaude vibrazio zoragarri batzukin. Eta horren bai, izan da hiruen arteko Franekin hasi ginen, zuzeneko grabaketa egiten, Jonan laguntzen, gero beste extra guztik, zuk esan bezala ariak, izetxo batzu daude, ahots guztik grabatu genituen Jonanekin baita ere azkaraten, baina aldamenen behar daukan Mamia estudioan, eta Aitorrekin falta dizian pianok eta hori dena. Asko gustatu zait, nola diluitzen, ni oso zarata zalea naiz, eta orduan, asko gustatu zait, nola diluitzen dian soinuak, adibidez, Esperantza kantuan, zure atzetik, Heleneren atzetik dauden soinu hoiek, zenba demora dedikatu jozue horri edo izan da atea zian moduan hola jundia? Ez, pixka bat dago, bai, nazkaeta hori da. Guk indako, estudio, gure entxaiotan indako lana, eta gero, Aitorren eskuare bai ikusten da horrez, pixka bat bi gauzak, ez? Guk bai argi daukaula, astero ensaiatzeko asmoa dauko, holako soinu bilaketa baten aritzeko, ez? Eta azkenen abestik zu behin jotzaituzula dakizkizula jotzen, esperimentatu eta berze ururatzen zaizun, aldatzen goaz, ez? Eta, gero Aitorren laguntzare jaso dugu, ez? Soinu ezberdinak proposatzeak orduan edo... Eta zuk esan bezala gehiago zan, igual, pixkat evidentziatik ateratzea, ez? Eta gehien bat, pianistako hor dauko gurutze bat, ez? Badirudi pianistak zea bat, nahi eta nahi ez, inoiz asensiokin zen izan duet, ez? Isatz piano baten jo behar dezula, eta gaina horrek sonatu behar dula oso ondo, eta ez du zertan, gitarrista batek dauzka 11 pedalera, eta guk ere bai, dauzkau edizioako eta zuzeneko tratamendu egiteko 11 gauza, orduan, hor badao atzetik, igual hain evidenteak, zuk esaten zuen bezala, ez agotzen atzetik hain evidenteak ez dian kolore eta isatz batzuk dauzkate pianok eta gitarrak ere bai, Beñat gitarrista zerbait gustatzen bazaio eta zerbait lantzen badu da soinua, ez dauzkate, 11.000 katxibatxe, baino ez erosteagatik baizi bilak eta hortan. Bai, ondo aztertzeu bere soinua eta, ia esan gu disfrutatzen du baita bere katxarritok ikusten. Soinutik oain diseinura ingo dugu saltoz, pixkanaka eta gehozta ezagunagoa da Malen Amenabarren izena edo, bereak dia Physis versus Nomosen karatulak, Larrabetzuko gaztetxean egiten ziren kontzertuen afixak, nola izan da berekin lan egitea? Loturan ikustet Juantxok entzulare bai kasu honetan, baina, egia da gertutik jarraitzen deun pertsona badala, sare sozialen bitartez oso presente daulako, eta gero kulturako hainbat, esan dezun bezala, hainbat esparrutan ikusten dielako bere lanak, ez? Eta, irudi bat edo marriz zaion diskoari eta gure lan berriai, eta, Juantxok itzintzun kasu honetan behakin, eta proposamena luzatu zion, eta, oso kontentu gaude egia esan. Bai, berdin, gauza da, nik uste ez errepikatzea, ez? Eta jende interesante hainbeste daukau ingurun, nik ezagutzen, egia esan ezagutu nun petxikin grabatzen nahi nintzen estudioan, beran, eta justu zion Physis versus nuna ezagutzen taldea, aurren viniloa. Aurretik nik ezagutzen ditun bere kartelak Larrabetzukok eta esan, hau komentatu nien, haizu, eta ez dugu, zeritu zaizue, deitzen badiot Malenei, eta, zaitu genion, eta bera guztua, eta gu are guztuago, emaitzekin. Ze guai. Dago guai. Physis versus Nomos gure lehenengo akustikoa izan zen? Bai, bere etxetik. Etxetik, konfinamenduko giro hartan. Bai, bai. Jarri barko, dugu, nea.
Bueno, zaio zutortzeko. Bueno, hain beste proiektu batekin dabil, Txemak diska grabatzen. Igual horrekin ekarri barko duzu hori da. Bueno, entzungo dugun urrengo bestia zein da? Berriro asmana zazu, Bai, ezta? hori da. Bai, diskoa izena ematen dion kantua joko dugu. Bai, Leire Bilbauen, hau izan da gure beste nobedaetako bat. Letren... Bai, Leire Bilbao gehitu zaiola gure lagun idazle eta, bueno, zoragarri hauen klubea. Eta berak intzun testu hau. Eta testu izenburua, azpakizu beti burua uste bat izaten da, eta ze izenburu jarriko dugu diskoa, baina egia esan ikusi gendun, oso garbi ez, batetik kantuak daukan esan nahi bat, pizkat, bueno, erdi maitasun olako kantu bat da, baina gero da esaldi horrek beak daukan esan nahia, ez? Eta pizkat aurretik itzen deun hori guzti, nolabait lotu iten du, zirkulo izten du, berriro asmatu, zergatik estilo aldetik, zergatik trapa, zergatik ezakize, zergatik aitor, zergatik malen, bueno, nik uste horrek asko esaten dula, hitz gutxitan, hiru hitzetan, ez? Lau. Hiru, ez? Hiru. Nik behatza behar izan ditut. Berri, hiru, haida. Ez dakit kameretan ikusi da, baina denak hortata. Bai, dena bola. Bai. Bueno, entzungo deu, bigarren kantu hau. Berriro asman azazu. Alfombra gorrian. Alfombra gorria berdu. Esan Alfombra Juancho? gorrian. Bai, bajoa pixketi joko dugu Juantxoi. Men zuzen ari gara eta soinu kontuak ere horrela zuzenean bezala lantzen ditugu. Venga, Juantxoren monitorean, joko dugu pixkat bajua. Eta presti izango gara berriro asman azazu. Diskari izena ematen dion kantori entzuteko. Gure amestarrek ez dute udazkenik, gure amestarrek ez dute aterkirik, gure amestarrek ez dute eltokirik, gure amestarrek eta zuk eta nik berriro asman azazu. Amesten jarraitzeko gure amestarrek ez duten udazkenik, gure amestarrek eta zuk eta nik astiro tastan azazu inoizko banintz bezala astiro maitan azazu inoizko banintz bezala ta ez betiko. Gure amestarrek ez duten udazkenik, gure amestarrek ez duten adiorik, gure amestarrek ez duten egaldirik, gure amestarrek eta zuk eta nik berriro asman azazu. Arnasten jarraitzeko.
bezala. Temporako lagunak ditugu, gurekin estudioan, berriro asmanazazu entzun berri duzuena. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beno, badoaz, poliki-poliki euren tokira berriro, eta berriro asmanazazunen atzetik, lehenengo goza. Monitoreak, Juancho, dena igotzeko eskatzen ari zinen? Vale, oso ondo. Bai, mikrofona igo jozu baita. Bai, berandu xamar konturatu naiz, eskatzen ari zenaz, eta pianoa igotzekin tematuta nebilen. Bukararako beto? Bai, pianoa behar nuen. Badaukagu abesti berri bat gure udazkenari buruzko abestien zerrendarako. Egia da. Lehengo astean genuen zerrenda bat udazkena aipatzen zuten abestiekin, eta karo, gure ametszarrek ez dute udazkenik. Ez ginen konturatu. Zerrendan, plak. Bai, hortxe. Udazkenan murgildu berri gara, eta hori ere aintzat hartu beharra daukagu. Gaina abisatu gabe, murgildu geha. Kolpetik. 20 gradu. Kolpetik. Bitu, hain eguraldiakin lotuta. Lotura biztan! Desentrenatuan abil, Igual... Bigarren kafe hartu gabi igual, etxerri. Bai. Badugu garaia, arratsaleko urdoetan, baina. Bueno, nik nahi detena jakin da, tempora izena, zati jarri zen dioten, ze, iasan temporek beti eman diate atentzioa, ze asko dago sinismenetik, edo benetan funtzionatzen dute. Osa, nik ez dakit argi, baina... Bueno, ibakoitza ikusiko dugu. Egia da, bueno, tempora hitza entzun da, kaso, lehenengo gauza, temporak etortze zaizkizu burura, baina guk gure kasun ez genion, egia esan, bueno, arrazoi horrengatik jarri. Niz eta, bueno, Peio Zabala badakit gure jarraitzaia badala, Igual horregatik izango, Ez da merituak entzeatik, baina horrelako izenarekin Peio Zabala jarraitzaile ezpazenute, akaso kezkatzeko alitzatek, ez da? Nik uste Peio da, hola, egunero. Eta zalma da gure jarraitzaile egingo du bakarrik zen. Hori da, diskoa bialdi dozue. Kena, paizgintza ez daula modan. Badito horrekoak, ostra, ondo. Bueno, akaso enten... Pena, paizgintza ez daula modan, bestelak fans kluba, pentsa, garai bateko... Igual modan jarriko dugu, hain. Bai, eta modekin igual, hogarren diskoan Elizako organo batekin grabatu beharko zenuke zerbait, Juancho. Santa Marian bada organo ederra, Gospel trap egingo dugu. Wow! Ojo, cuidado, Charri. Itzartu diot. A ber, bakaso honetan, bueno, guk izena jarri bertza dion taldea ere bai, bere momentun, orduan, ez dakit, uste nahi zaitela izena. Ber, temporak iten dio referentzia beti esaten du, baina denbora hitz arkaikoa, edo, bueno, lehen erabiltzen zen euskarazko hitzari tempora idazten zen lehen, eta orduan, etxatu genion, bueno, denborak esan nahi asko ditu, eta gure kasun, bueno, denborak jarriko baitu gure tokian bai, ez? Aldatzen joango gara, eta bueno, denborarekin aldatzen joango gara, eta horregatik jarri genion egia esan. Eta bide batez Peio Zabala zaletzen badeu. Ez, baina bai da denbora gai bat, ez? Gure hitzetan asko errepikatzeana, eta bai. Hori izan barra izuen, ez? Hasieratik ja Carlos Iñazasorok bere letretan bazuen, ez? Referentzia konstante hori izenburuetan eta badaude, ez? Temporaz gabiltza, eta berremen didozkat. Denborak badaki, berandu da, urrengoan, etengabe daude, ez? Referentzia horiek. Baina ikusten gure eguneroko bai askotan hausnartzen duen zerbait dela, ez? Nik, seguru ez dueke bai, gure elkartu ginenetik aina 7 urte pasa diala, 7-8 urte. Denbora azkar pasatzea, eta, bueno, denborari ere aletxo hori. Zuke letra komentatu dituzuz, ardura konpartitua da, ez? Arkaizkano, Lire Bilbao, Juancho zura baita ere. Hori aldatzen joan da, ez? Urteak aipatu ditu helenek, eta hor aldatzen joan da, ez? Letrak egiteko ardura edo banaketa hori, ez? Bai, bueno, oinarria bai akaso mantentzen da, ez? Hori ere beti esaten du, baina gu ez geha berez letristak, orduan,
lan hori ere, saiatzen gara naiz eta taldekideok egiten ditugun, egiten dituzten beraien letrak, adibidez aurreko diskone Beñatek kantu bat intzun, eta hitzak beak idatzi zitun, baina beti delegatzen saiatzen garela lan hori, eta gaina lagunak ditugunez eta gustora parte hartzen azkenen dutenez. behien lana gustatzen zaigu, Hoi da. orduan gustatzen zaigu gure hitzetan baita behien presentzia. Islatzea. Bai, zenikoen aurreko astean asmatu nun sekzio bat elkarrizketen barruan, izan zala zertxen 3 esaldi hartu eta kaldera bat egin eta beak erantzutea. Etzian bereak letrak eta gaur ere prestatu eta ez dira behaienak letrak. Bueno, baino hor erronka, ez? Abesten dituzten letrak edo interpretatzen dituzten letrak defenditu beharko dituzte. Urduri naho galdera baino lehen. Nik uste biak daudela en plan de, bueno, Helenek aterako du. Bueno, nik 3 prestatu ditut, ez dakit bakoitzei bat eman, edo igual botakoet eta... Bakoitzak nahi duen hartzala. Hoi da. Ez? Bakoitzai bat. Bai, zehatza bakoitzantzako. Ez. Azkarrenak harrapatzeuna, baina prest. Mailean pulsadore virtuala daukaze. Pak! Botazank. Bueno, lehenengoa. Aberatsen kaioletan, mugak jartzen lehioetan, urak gorriz tintaturik, gu isilik. Lo gaude gizartean, egon daitezken injustizien aurrean? Bueno, inik erantzungo zen nerea da. Beste norbaitek erantzute. Bueno, beste norbaitek erantzute, barraze. Zaiago. Bueno, berriro irakurriko, Txarri, bota dezu ia gogori gabezela, ez? Nolago? Aberatsen kaioletan, mugak jartzen lehioetan, urak gorriz tindaturik, gu isilik. Loal gaude gizartean egon daitezken injustizien aurrean? Bueno, ni naiz hasiko epaitzen gizartea, ez? Azkenen bakoitza dauzkagu gure kontraesanak, gure bizitzeko modua, eta benetan norbeak bere burua estutuko balu, segurazki ez ginen ez da etxetik ateako lotxa emango lekuelako, ez? Baina, bueno, egia da, lehen esan ez denborana, temporak ez du ezer asmatu. Azkenen jarduten geha ingurun dauzkagun gaien ingurun, ez? Denbora da bat, evidentea da, denok gizakia ganetik hor dagon zera hori, ez? Definito gehala. Eta hau, bueno, momentu honetan, azkeneko urteetan, zesan izut, egunero ikusten nahi gehan desastre magnoi pasatzen ari dena Mediterraneon, baina, bueno, Mediterraneon da bat, segurazki ez hautzez ditugun olako hain badaude, ez? Orduan, bueno, aurreko diskon bat zeuden 2 kantu gai horren ingurun ere, Lampedusa eta Lesbos izena zuenak, eta, bueno, pudore pixka bat ekin zen, norbaitek esan dezaketan lehenengo norbeak da igual oportunista bat azkenen zea, ez, zure erosotasunetik esplikatzen eta botatzen zer egin barru duen bestek, edo nola sentitzen zean, ez. Baina, bueno, hor dago, gai hori kezkatzen gaitun gai bada, puri-purin daun gai bat, eta kantu horrek, bueno, esaten dut, niz nahi sartuko epaitzen, nahikoa daukatin ere burukin, da ni bai sentitzen dira lokartuta egoera horien aurren, ez. Bueno, behintzat, esaten dut, kantu bat egin dugu, zerbaiteako balioko du, segurazki ez ez. Hasiko litzake beste erantzuna arteak zerbaiteako balio du, baina, bueno. Zakago demorarik, debate hortan sartzen. Hola, sakon ez, baina beste egun baterako utzi dezakeu, Bueno, bigarren esaldia, hau. Bota gogokin, Txarri? Bai, gogokin, bai. Ez que, kare... Gogokin baino polikio. Astiro esan. Astiro maitan azazu inoizko banintz bezala eta ez betiko. Eta hau iritu zait oso intensoa dala, ez? Osa, topera maitatzen dezue? Bueno, nik uste dut horra osnarketa bakoitzak bere burutik imarko luken zerbait dela, ez? Eta izena diskoari ere horrek ematen dio, esaldi horrek ematen dio, ez? Nik askotan osnartzen den zerbait da. Azkenen gure eguneroko tasun hortan, denborak eramaten gaitu eta askotan igual ez gea konstiente, ez? Gure inguruan ditugun pertsonekin, harremanekin, ez duri bikotearekin, denbora horrera dijoa eta askotan pentsatzen dizu gauzak betirako dirala, ez? Zerra betirako zerrez, ikustea nahikoa osnarketa politia dela, ez? Gauza bat betirako, pertsona bat betirako da, ez? Edo bai, ez dakit, ez? Ze filosofiko jangatzen sekzio berri hau, Esan behar da leire bilauena bada esaldia, esaldia egia da esaldi bat, hola bakarka hartzen bat, ez zuzuko esan bezala, bada esaldi bat. Eta gero, era beren, bakoitza berriro asmatu, bakoitza bere burakin, eta beste pertsonekiko ikuspegi hori aldatu egiten da. Baina, kaso ez gea kontziente, ez? Orduan, horren kontziente izatea bada
zakit, entzako bintzat gauza politia da, zakit. Hirugarrenakin. Ja, azkena. Gau, azkena Azkena. Hau ere bota, astiro maitatuz bota. Bai. Maleta honetan daramatzat desagertutako iparrorratzak nirekin datozen akatsak, aberria, giltzak eta zalantzak. Autokritika ez dator inoiz gaizki uste dezue artista batek bere burua kolokan jartzea beharrezkoa dela? Hombre, hoi etengabe egiten dugun gauza bada, ez? Gure burua kolokan jartzea, ez? Osea, nik pentsatzen dut, osea, azkenen zerbaiteatik idazten dugu, ez? Zerbaiteatik jotze dugu baita, ez? Azkenen, zakit, zer? Bai, Juancho, deskonzentratu indiazu. Urrutiratu intzia mikroetik, ez du ezer entzungo. Bai. Irakurketa zerrenak egin daitezke, egia da. A ber, azkenen zuzea, zure esperientzia guztikin, zure akatsekin, eta hori da gauza politia, ez? Azkenen bidean beti hobekuntza bat bilatzea, eta zure parte dia, zalantza guztik, zure kontraesan guztik ere bai, ez? Eta hoxe. Eta horri buruz hausnartu egin behar dugu, ez? Bestela nola bilatu beti hobekuntza bat, ez? Guztiz ados. Talde honen temporaren zati tolosarrena dugu gaur gurekin etxarri, eta galdetu beharko diegula, ez, Leidorren estranatzeko duten kontzertu berezi horren inguruan. Zer izango da berezia, edo zerbait berezitik izatea uste dut, nahi duzuela, etxean aritzeak suposatzen duen netik arago, ez? Nik uste momentu honetan, bizitzen egean momentun kontzertu guzti berezi bezala. Hortik hasita, jotze dugu, leku guztita juteganak ilusio, ez igual, ez? Hainbeste denbora jo gabe ote horrekin, ez? Mirari bat, kontzertu bakoitzan mirari bat dala iruditzen zaitu. Eta egia da, oso ondo zainduta senditu gela, eta oso guztua ongeala, ez? Orain arteko kontzertutan, Tolosan gure herri izan da are gehiago, ez? Bai, alde batetik urduri jartzetzea, azkenen, ez? Zure publiko da, ez? Zure oidiala kritikonak, ez? Zure inguruko jendea. Baina... Uste bilatuko dugula batetik, inguruko, asteko etxeko, ez? Etxeko asko guantik ez dute izan aukera gu zuzenan ikusteko aurrez aurre. Orduan, batetik oso emozionatuta gaude eta gogoz, hori erakusteko eta etxetik, eta inguruko pertsonak eta herritarrek, erantzun hori nola eta gero jasotzeko. Eta gero bestalde, hori saiatuko gara, erronka hortan gaude ere, bai, ez du hirugarren diskoa da, eta noski bat aldeaz dator berdin, beraz, espero dugu berezi izatea bai alde hortatik, ez? Eduki aldetik bintzat ezberdina izan dadin. Orain arte tenpora entzun dutenak, entzun dute, baina, saiatuko gara alde hortatik, itxura aldetik ere, beste kontzertu bat izatea. Eta gutzat erronka bada, ez? Leheno da ezun guztiekin lotuta, ez? Soinu baten bilaketan, bilaketa beti dago, baina bilaketan gaude eta hirugarren disko hontan badao zainketa berezi bat, eta hori gero defenditu inberra zuzenen. Egia esan guk ez dauzkau, esan dut trikimailuk eta pianok, trikimailuk gehiago bazan, pianoan bertan erabili genituen trikimailuk, ez? Baina egia da oso organikoa gara taldea, bakoitzak jotzen duna hor da, daude 500 pista grabatuta, oso gauza, hori defenditu inberra zuzenen, eta gu guztua defenditzen dugu, baina leidor da. Eta gero bai, hirugarren diskoa izan da, baina, gu beti zaitzen pizkat koska bat aruntzago juten, ez? Eta bai zainduko dugu argiztapen aldetikan, proiektzio batzuk, hau da, azkenik nire juten naizenen kontzertu batea garbi ikusten dut, eta denok hortan aso ados gaude itzen izan du dugulako, musika entzuten duzu, baina ikusten duzu. Hau da, sartzen zaizu kontzertu bat belarretatik, baina baita ere begitatik eta beste hainbat lekutatik, ez? Orduan igual orain arte ez dugu zaindu, nahiko lan izan degulako disko bat atera da martxan jartzeagatik, eta gure erronkatako bat defenditzea aparte zuzenean izango da, eta leidorren hasiko gea, argiztapena gehiago zaintzea, diseinu bat egin digu lagun batek ez, arkiteknikari batek, eta proiekzio batzuk. Ez kontatu dena, Juancho. Baina, esperientzia bat izango da. Nik galdera amurrekin bota dut, zerbait banekien, eta orduan esan, konta dezatela, zertxo bai konta dezatela. Datorren ostiralean, urriaren 8an, no? Bederatzian, ezagite egutegia nunda bien, bederatzian, arratsaldeko 8:00 Tolosako Leidor antzokian, sarrerak dagoeneko salgai, oraindik badaude, baina adi, COVID-aren giro guztionek, antzoki
erraldoi xamarra den hori dagoeneko erdi bidean edutzi du, eta ez zaiteztela inor sarrerarik gabe geratu. Oraindik kontzertuak ikusteko aukera badagoelako, eta ez dakit luzerako izango den Goiuri. Bai, bueno, Tolosa aipatu deu, nik beste plaza bat aipatu nahi dut, zuek ibili zinaten Durangoko azokan, eta gaur jakin dugu Durangoko kafeantzokia itxi egingo dutela. Erreakzio soka luzeari gara jasotzen, zuek imaginatzen dut musikari bezala min pixkat egiten duela horrelako albiste jasotzeak. Tamalez bai, pena bada horrelako albisteak irakurri behar izatea. Bai, hain zaila da gauzak sortzea, eta hain erresa da gauzak... Zuntxitzen ikustea, ez? Orduan, izugarria, esan nahi dut, bizitza hola dare bai, baina bai da dramatikoa, ez? Eta euskalgintzan mundun, plateruena zerbait zan, plaza importante bat, beti, prekaria ez jantzita, euskalgintza guztia dago bezala, ez? Soldatak eta bar, eta nik uste momentu baten ikusi dutela eta guain pandemia honekin, ez da bideragarria, eta, klaro, tristea, nik uste oso tristea dela, zer pentsatu ama marko ligukena guri, eta, herri honen kultura, denok nik uste, konpartitua da, ardura konpartitua da. Bai. Bueno, hirugarren kantuaren bila joango gara, ez Txarri. Hori da. Zin izango da, hirugarren kantua. Hainen dizuretzat. Hirugarrena, diskoan bai. Justu. Bueno, honekin agurtu egingo ditugu. Mila esker, Juancho Zeberio, Ene Arandia, eta Itxaso Etxebeste. Eta, ostiralean, nik behintzat, kontzertu ikustera joateko intentzia badaukat. Ez dakit, Txarrik zu ostiralean plan ez du Tolosarra izan da, ez bali mazuaz. Lista pasatuko da. Aizu, gauzat esan behar, Tolosatik kanpore ikusi ditut temporakoak, Baina, txian. Txian, bai, horregatik. Eta horregatik nola badudan sentsazioa berezi izango dela, horregatik izan dut jendeari, adi, sarrerekin, ez direla inbeste azkenean, eta pila jarri. Datorren ostiralean beraz, Leidor Rantzokian tenpora izango da, azken lan hau aurkezten, eta lan horren abesti batekin agurtuko dugu gaurkoan beraz. Eskerrik asko berriro, eta nahi duzuen arte. Burrungoa ez eizako bombakin, Kafea. A ver. Esan nahi dut, ikikarriko itukela, Juancho. Nere kontu, burrungoa nere kontu. Nei igual zait, norke. Hemen txeparen daukazu, Bai. Bueno, baixe, utziko ditugu, poliki kokatzen, euren azken kantu hau egiteko, hirugarren kantua, Etxarri. Plateruenarena ere, saioan zehara ipatu dugu, jarraipen egin diogu, baina desastre txiki bat ere. Txikia, nuke txiki bezala. Bai, ez da txiki ez. Honek ekarriko ditu, plateruena itxi badute, ondala aste bat edo bi Gernikako antitxokoa ere itxi zuten, Bartzelonan Rock Sound areto abaita ere, eta baina entzungo ditugu. Ez dira betiko garai honenak ez. Kulturarentzat eta lirikarentzat eta zarrentzat. Temporako Elene, Juancho eta Itxaso Etxebesteren eskotik entzungo dugu euren hirugarren kantu akustikoa, Hainendi zuretzat. Zurekin beti ari naizoi, aile dieta aile zan. Zurekin beti ari naizoi, aile dieta aile zan. Hainendi zuretzat, hainendi betiko, hainendi zuretzat, hainendi betiko. Aile dieta aile zakan, nora goaz umaitea. Aile dieta aile zakan, nora goaz umaitea.
zuk badakizuna, nik ez dakidana, zuk badakizuna, nik ez dakidana. Noiz esanen didazuni naizela, zure aldaketako haurtzaroa, zaren pozaren fandango harina, eta irriño denen abaroa, hainendi zuretzat, hainendi betiko, hainendi zuretzat, hainendi betiko. Zurekin beti ari naizoi, ailedi eta ailezan. Zurekin beti ari naizoi, ailedi eta ailezan. Hainendi zuretzat, hainendi betiko, hainendi zuretzat, hainendi betiko, dirurari. Hainendi zuretzat, hainendi betiko. Hainendi zuretzat, honekin agurtu behar dugu gu ere temporari gabe gaudelako, Etxarri. Bagoaz, bihar gehiago bigarren kafean, Gaizka Ugarte, Una ventana al mar filmeko protagonizatako bat izango dugu gurekin, eta Oiana Maritorenaren eskutik, Olatz Beobide. Gauza gehiago, Igor Estankonara gurean izango da, literaturari eta poesiari bere begiradarekin gurean estreinatzeko. Beraz, bueno, gauza asko, ez galdu. Etxarri, aio, eta datorren asteazken arte. Asteazken arte. Goiuri zuri, bihar arte. Bihar arte. Izan ondo guztiak, eskerrek asko, bihar arte, aio. Agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.